Donostiako piratek aste nagusiko egitarauaren lehen zertzeladak eman dituzte prentsaurrean. 11 urte beteko dituzte aurten piratek eta urtero bezala jai eredu parte hartzaileari eutsiko diote. Hala erabaki dute aurtengo leloa ere. Parte hartuz Donostiarron sareak josi, parte hartzeari ematen diogu edo parte hartzearen kontzeptua edo gonbita azpimarratu nahi dugu. Abuztuaren 10ean ekingo zaie festei eta hasieratik berrikuntzak izango ditu aste nagusi piratak. Donostiako sarraskiaren 200. urteurrena dela eta txupinaren aurretik omenaldia egingo zaie egoera sufritu zuten guztiei. Donostia Sutan elkarteko kideekin batera, Zuloga plazan bilduko gara eta hortikan abuztuak 31ko kaletikan abiatuko gara Kairuntz, bertan izango da omenaldia, eta gero, aste nagusi piratari hasiera emateko Matxi eta Ezkilaren etorrerarekin txupinazoa botako dugu kaian. Aurreko urteetan bezala, igandea erromeria eguna izango da. Astelenean ordea piraten egun handia, abordatzea. Abordatzea 16 urtetik gorakoentzat izango da eta izen ematea zabalik dago, abuztuaren batera arte. Asteartean dantza eta kantu herrikoiak izango dira protagonista eta honekin batera kale jira ekimenaren harira Euskal Herriko hiriburuetako gazteen bisita izango da, festa ereduen inguruan hausnarketa egiteko. Asteazkena jolasak egiteko eguna izango da eta osteguna hilak 14ean etorriko da piraten aste nagusiko bigarren berrikuntza. Pirata bihurriek abordatze txikian parte hartu ahal izango dute bigarren urtez. Aurten ordea, iazko arrakasta ikusita akuariumeko arrapalan egingo da. Hortarako ere izena eman beharko da, piratabihurri@gmail.com helbidean, abuztuak 4 baino lehenago. Astearen amaieran ordea, ostirala kuadrilen eguna izango da, larunbatean surf ikastaroa eta bertso-pilota egingo dira, eta irrikitaldiak emango dio amaiera aste nagusiari. Festa giroan, orain arte bezala, zero zabor filosofiaren alde egingo dute apustua piratek. Hartu ditugun neurri edo egingo ditugun aldaketa nabarienak dira piratok eukiko ditugun gune guztietan, gaikako banaketa egingo dugula zaborrarekin, eta txosnetan eta gune gehienetan plastikozko baso berrerabilgarriak eukiko ditugula. Hilabete eskas gelditzen da aste nagusirako eta gaurkoa aurrerapen laburra izan bada ere, berehala emango dute piratek zehaztapen guztien berri.